Musika ikasgaiak. Bitartea, noten artean dauden distantzia da eta tonu erdietan neurtzen da. Zelan kalkulatu ditzakegu tonu eta tonu erdiak? Hemen dugu teklatu bat. Do eskalarekin. Do, re, mi, fa, sol, la, si eta do. Teklatu baten askobe argiago ikusiko dugu tonu eta tonu erdietako kasua. Zergaitik, ze tekla batetik bestera, beti, tonu erdiko distantzia dago. Tonu erdikoa. Orduan, hori jakin ezkero, askoz be errezago, aterako ditugu, zenbat tonu edo tonu erdi dauden nota baterik bestera. Ez aterako. Dotik rera. Dotik rera egongo da tono bat. Zergaitik, ze lehenengo dotik ona pasa behar gara, hemen dagoz tono erdi, hemendik ona beste tono erdi, beraz, dotik rera tonu oso bat. Hurrengoa. Retik mire, bardin ikusten dozuie teklametik ona, esan dugulako tekla batetik bestera tonu erdiko distantzia dagoala. Orduen, erdi, gehi erdi, oso bat. Mitik fara zer pasaten da? Mitik fara ez dago tekla baltzik. Orduan, mitik fara beraz, tonu erdi, bakarrik dago. Eta horrela, beste guztiak, fatik solera, tonu bat, soletik lara, beste tono bat, latik zire, erdi, gehi erdi bat, eta zitik dora, erdi. Hau, eskala maiorra da. Egitura hau jarraituz, eraiki ditzakegu beste eskala maior guztiak. Re, mi, fa, sol, la eta si. Bitarteak izen desberdinak hartzen dute noten arteko distantziaren arabera. Esaterako, hemen do abia puntutzat hartuta, dotik dora do bardine unisonoa deitzen da. Dotik rera, do, re, nota bidira, biduna. Dotik mira, do, re, mi, hiru nota, hiruduna. Dotik fara, do, re, mi, fa, lau nota, lauduna. Dotik solera, bostuna, do, re, mi, fa, sol, bost direlako. Dotik lara, do, re, mi, fa, sol, la, sei, seiduna. Dotik zire, do, re, mi, fa, sol, la, si, zazpi nota, zazpiduna. Eta dotik goikodora, sortzi notako distantzia dau, beraz, sortziduna. Zeintzuk izango dira bitarte honek? Ia lehenengokoa. La eta mi. Latik mire, la, si, do, re, mi. Bost. Orduan, bostuna. Hurrengoa, si eta re. Si, do, re, hiru nota, hiruduna. Eta azkena, do bi bardine ganera, altuera bardinekoak, beraz, unisonoa.